Semezte guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zenezan. Igartza jauregiak badaki zerbait denboraren joateaz, garai batean izandakoaz, eta iraganak utzitako isiltasunaren pisuaz. Gaur egungo eraikinen eta bizimoduaren arteko mugarriaren isla da. Gaurko gonbidatuak, Ekaitz Goikoetxeak, badaki zerbait mugetaz, letren mugetaz bere kasuan, hitzen esanahia zaratago joateko, ariketa aforistikoa egin baitu balio erantzia liburuarekin. Ez daudela, printzei begira. Ekaitz, aforismo liburuak behar zuen titulu laburra eta zerbait jokuren bat izango zuena. Bai, aforismotik hurbileko zerbait, ezta? Indartsua, irakurketa eder bat eragingo zuena, eta geruza ezberdinak eskainiko zituen, ezta? Eta hortik, balio hitza garrantzitsua da, niretzako, eta eranztea baino nahiagonik, eranztea. Bertsolaritzaren munduan ibilbidea egin da, Ekaitz, basabiltz, bertxotan. Batean ez, tarteka bertso sorta batzuk idazten eta bai, eragiten didaten gaien inguruan eragitea gustatzen zaidalako, baina bertsoa asko maite dut eta beti dut presente, ezta? Idazteko edo kantatzeko ezpada, besteak entzuteko. Eta bertsotatik jaso dudana da, esan indar hori bilatu nahia, behar bada bertxotan ez, baina olerkitan edo aforismoetan islatu nahi izaten dudana. Zerk liluratuta idatzi dituzu hauek guztiak? Pentsamenduak batetik, urte askotan isilean egosi ditudanak plazaratuta partekatu nahiak, eta bestetik hizkuntzarekiko daukadan lilura erakarpen horrek eraman nahuela, esango nuke liburu hau idaztera. Bueno, liburua idatzita Ekaitz, baina saltsa askotan sartuta zauz. Bai, saltsa gustatzen zait, eta bizitzak saltsa eta perresila biak behar ditu, bizitza bizigarriagoa izan da dinezta. Gogoeta egiteko ala ere, disiplina ezberdinetatik, zabiltz, bai, niri sormena gustatzen zait, bere adiera guztietan, dantzariekin ari naiz, Kimua dantza kolektiboko lagunekin, generoa gaitzat duen emankizuna herri-zerri eskaintzen, oso harrera onarekin gainera. Eta bestetik, oraintxu hasi berri, popatik bandarekin, musika, hausnarketak, olerkiak, eta hor ere maskulinitate eredu ezberdinak, generoa, identitatea. Gai horiek dira benetan kezkatzen hautenak, erakartzen hautenak, eta gai horiekin sormena horretara bideratu nahi dut. Gai potoloiek interesatuta bai, bestak beste harreman egin duzu, gero izango dugun gonbidatu barekin. Bai, nor dator? Naroa Martinez dator, eta gaur jarriko dionik lehenengoz aurpegia, eta horrek ere posten hau, aitzaki eman didalako liburuak, horrelako pertsona zoragarri bat gertuagotik eta sakonago ezagutzekoa. Pedagogia egiten du berak, saretatik, jarraitzen duzu hortik ezagutzen zaria? Bai, saretatik edo komunikabidetatik izan nuen bere ezagutza, eta ni hezitzailea eta irakaslea izan da, eta berak jorratzen dituen gaiak garrantzitsuak eta ezinbestekoak iruditzen zaizkidanez, bere borrokak asko erakarri ninduen, eta hor hasi nintzen berarekin harremana sortzen, eta oso lagun gara gaur egun. Naiz eta oraindik aurrez aurre elkar ez dugun ezagutzen. Ahazteak, ahazten laguntzen du. Bertsuetatik, poesietatik, aforismoetara, hitza. Bai, esango nuke hitza dela nere mundua, ez? Sormenak liluratzen hau, euskarak ikaragarri erakartzen hau, eta euskaratik eta sormenetik urratu ditzakedan bide guztiak
atsegin ditut, izan bertso, izan olerki edo izan aforismo. Felipe Juaristiren hitzaurrean, pista asko bebai, gauza eder asko bebai, aforismoa esaten gabiltzenien gauza asko gordetzen dituelako, aforismoak. Bai, gutxirekin asko ez, esaten du aforismo batek, asko iradokitzen du, geruza asko eskaintzen dizkigu, eta iruditzen zait bizi dugun garai hau izan daitekela aforismoen garaia. Hitz jolasak ez. Hitz jolas hutsak ez. Hitz jolasean jarri. Hitzak jolasean jartzea nahiago, jolas horiek jokoa ematen digutelako bai sortzaileoi eta baita irakurlei ere. Bueno, hitzaurre horretan esaten dalako, irakurleak gozarazteko, sarritan ez duela behar bez, askorik, gutxirekin eta konzentratu horrekin, magia hori hasten da, esaldi bat irakurri, berba batzuk irakurri, eta ja, gure gogoetak hasten dira, eta barru astintze hori hasten da. Bai, helburua hori da, ezta? Eragitea, eta ondo esan dezun bezala, ezer gutxi behar da, bestearen erraiak, bestearen barruak mugitu eta astintzeko, ezta? Askotan ingurukoek esan izan didate. Esaldi batekin arrastua uzten diedala egun osorako, ez? Eta hori baino erantzun ederragorik ez dago, ez? Esaldi bati bueltaka aritzea baino, bat egin, zalantzak eragin edo dena delako erreakzioa sortuta ere, ezta? Ederra dela norbere baitan bilaketan aritzea, plazer estetikotik harago. Niri neuri irakurle moduan onelako liburuekin gertatzen zaidana. Eta buelta asko ematen dizkiot eta gustatzen zait eta neurere ekarri eta bar. Orduan, irakurleak badauka hori, dantza hori esaldiarekin, egileak? Egileak? Idazleak noiz dago eginda, noiz dago amaituta, noiz da, hau bai, zema buelta buruan esaldia sortu arte? Ez dago jakiterik asutan, ez? Batzuetan berehala ikusten dut nik neuk behintzat bukatua dagoela, asebetetzen hauela guztiz, eta beste batzuetan badakit ideia mailan egokia izan daitekela, baina behar bada ez dagoela behar besteko esan indarrez esana, ez da? Orduan, askotan lau bost hitzeko esaldi bat guztiz ontzeko, astebete ere behar izaten dut, edo askotan gehiago. Edo askotan, zaborrontzian bukatzen dute zirriborro horiek. Zalantza barik, sineste izutz, honek errez ematen duelako, kanpotik? Kanpotik bai. Claro. Barrutik baina lan handia eskatzen du, ez? Aurkezpen egunean esan nuen, ez? Hitzaurrean ondorengo orrialdetan baino hitz gehiago zeudela, baina horrek ez zuela esan nahi mami gutxiagokoak zirenik aforismoak, ez da. Karo, hitzen ordenak berak, alda dezake guztia, klaro, zema buelta, zorrotza zara, zebre buruarekin, ekaitz? Zorrotzegia, esango nuke, asko eskatzen diote nere buruari, ez da ideia bakarrik, ez da mezua bakarrik, hitz bakoitzak egon behar duen tokian, egon behar du, esan duzunagatik, ez? Hitz batek ezkerrerago edo eskubirago egon, esaldiaren osotasunean sekulako eragina izan dezakelako, ez da? Eta hortan asmatzen ez baldin bada, aforismoa erori egiten da, ez? Eta pentsa, hitz gutxirekin detaile txiki batean utxe egiten baldin badugu, aforismoak ez du balio. Novela batean, zerbaitetan utxe egiten badugu, novelak berak aski indar izan dezake, ez? Baina aforismo batean, bale edo kale da, eta lehenengoan eragiten ez duen aforismoa, aforismo txarra da. Iruditzen zait, badela formulona gaur egunerako, ekaitz esaten gabiltz, aforismoe greziarren sasoitik datorren kontu bat, gaur egungo arrapala da egoera honetan, eta azkargoa zena, ze irakurterrezak eta ze iradokitzaileak izan daitezkeen? Bai, hasteko aforismoak denbora gutxi eskatuko dizu, ez? Aforismo bat berehala irakur dezakezu, baina aldi berean denbora asko bete diezazuk, ez? Eta asebete gainera, ez? Eta bai, hain azkar eta hain presak eta hain estresatuta bizigaren gizarte honetan, iruditzen zait pildora oso egokiak izan daitezkela. Baina ez horretarako bakarrik, aldi berean geure baitara egiteko, ispiluak jartzeko geure buruari, hausnarketan aritzeko, iruditzen zaidalako gutxi pentsatzen duen gizarte batean bizi garela, ez? Eta gutxi pentsatzen duen gizarte batek niri behintzat zer pentsa ematen dit, eta iruditzen zait beldurra handi xamarra diogula barrura egiteari,
geure burua ispiluan ikusteari, eta nahiago izaten dugula askotan axalean bizi, ez? Eta horretarako gonbita ere bada, ez? Pixka bat geure baitara egitekoa eta hausnarketara bideratzeko. Barne bidaiak esaten gabiltz, baina barne bidaiek ez dute turistarik erakartzen, hori ja ezberdina izango litzateke. Guztiak dauka, adira bat baino gehiago, liburuan. Bai, eta ni horrexek erakartzen hau gehien, ezta? Barnera egiten ditudan bidaietan oso gustora sentitzen naiz, baina iruditzen zait jende askok nahiago duela, ez? Kanpora jo, egunerokoan, eta pentsamenduei eta muzin eginez. Barrura egiteak alegin bat eskatzen du. Eta kontziente izatea zure indargunez, baina zure hautasunez ere bai. Baina bai hemen eta bai gure egunerokoan jorratzen ditudan eta jorratu nahi ditugun gaiak oinarrizkoak dira. Azken batean bizitzaz hitz egiten dut, heriotzaz, identitateaz, garenaz, euskaraz, eta guztiok zeharkatzen gaituzten gaiak dira, baina guk geuk oso gutxitan zeharkatzen ditugunak. Eta iruditzen zaite pauso hori eman beharrekoa dela, kontzienteki zeharkatu gai horiek. Irudimena behar da, zer gehiago behar da, esaten gabiltz, eta hasieran esan dugu, bertsolari esatiek eta hitza eta jolas hori menperatziek lagunduko du, baina ze irudimen hau guztia ordenatzeko, hau guztia sortzeko? Irudimena behar da eta begirada ere bai, ez? Jarri egin behar zara, neri aforismoak edo bertsoak edo zer nahi ez zaite besterik gabe sortzen, ez zaite etortzen, ez? Neure burua horretara jarri behar izaten dut, eta jartzen naizenetan garrantzitsua izaten da zentzumenak, ez begirada bakarrik, belarria ere bai, ukimena ere bai, zentzumen guztiak aktibatzea, ez? Eta bizitza modu aktiboan eta modu konprometituan zeharkatzea, ez? Eta gero, jakina, hitza edo hizkuntza erdigunean jarri eta Eta aforismoen tartien, isilune horiek. Esaldia, tarte hori, esaldia, tarte hori. Nere ustez ezinbestekoa, ez? Liburuko gaietako bat bada isiltasuna ere, ez? Isiltasunak duen garrantzia, niretzat isiltasuna ezinbestekoa da pentsamendua elikatzeko, ez? Isiltasunetik sortze eztan ezerk ez du nire ustez indarrik. Zerbaitek, esatekoek, egiten dugunak indarra izango behar du isiltasunetik sortua izan behar du. Eta nik asko eskertzen diet balea zuriko lagunei, aforismotik aforismora utzitako zuriune hori, ez? Azken batean, aforismo bakoitzari dagokion eta izan behar duen espazioa, denbora eskaintzen dio, ez? Eta irakurleari ere bai. Gero bakoitzak ikusiko du, batzuk badira, ez? Zuriuneiek probesta dituztenak beste aforismo bat gehitzeko edo beraien gogoeta hor zirriborratzeko, ez? Asko gustatzen zait aurkezteko modu hori. Bestela, aforismoak pilan emanezkero, ez diozu aforismo bakoitzari izan dezakeen ondorioa, izan dezakeen erreakzioa pizteko aukerarik ematen. Eskatzen duelako gainera pausa hori, Irakurrita batzutan, ukitzen dizun zeo zer irakurrita egiten duzulako, keinu hau egiten zuen liburuarekin eta jarraitu eskatzen duelako pausa hori, zein dago mendioa, dinot, idazlearen eskutik nola irakurri behar dira aforismo hauek? Denporaren arabera, egunean bat, dana batera, bakoitzaren gaitasunen arabera. Nik gomendatuta proposatzen dut banaka irakurtzea, gutxi batzuk irakurtzea, orrialde bat irakurtzea gehienez eguneko. Egia esan nik aholkatu gauza bat egiten dut, eta gero nik irakurtzen dudanean bestela aritzen naiz ez. Arriskua badute aforismoek. Aforismoak onak direnean, bata bestearen segidan irensteko tentazioa izaten da ez. Baina aukeran nahiago dut banaka irakurri, berri irakurri, irakurritakoaren inguruko hausnarketa gogoeta egin, ados zauden galdetu zeure buruari, zalantzan jarri galderak egin zure buruari, nik usteet eraginkorrak irakurketa horiek direla ez. Bai, alde biak, esango nuke osotasunien bezekulako plazerra hartu dezakezulako denpora hori hartuta, eta banaka berri irakurri,
momentu bakoitzien ezberdin ulertuko ditugulako be bai. Bai, aldartearen arabera, nik neuk erez sortzaile bezala, egun batean nik neuk idatzitakoarekin hurbiltasuna handiagoa senti dezaket, edo handik hilabetera bestelako umore batekin nagoelako zalantzan jarri dezaket, neuk sortutakoa. Orduan, irakurleek esaten didatenean, egun bakarrean irentsi dut zure liburua, horrek asko pozten hau, baina aldi berean zure aforismo bakar batekin egunak daramatzat bueltaka entzuteak ere asko asebetetzen hau. Ariketa honetan, autobiografiatik zenbat idazleek, erabiltzen duzuelako noski, autobiografiatik zenbat ariketa hori orokorra izateko, zenbat ariketa hori norbere minak sendatzeko eta bar, zer dau, liburuen zeuretik? Esango nuke gehiena dagoela neretik. Aforismo ia denak neure egiak dira, neure kezkak dira, neure borrokak dira eta nere minak dira. Beraz, liburua irakurtzen duenak ekaitz irakurriko du, ekaitzen ibilbidea irakurriko du, eta ekaitzek lehentasuntzat dituen gaiak, ez? Azken batean gai unibertsalak dira, baina nere bizipenetatik, nere galbaetik, ez? Nere eriotzarekiko ikuspegitik, bizitzarenekikoetik, identitatetik, euskeratik, eguneroko borroketatik. Zema denpora, ekaitz hau egiten? Esango nuke bizitza osoa. Bizitza osoa. Ni beti izan naiz oso mutil barnerakoia, asko pentsatzekoa, isiltasuna ikaragarri gustatzen zait, hitz egitea baino entzutea askozaz gehiago, eta gogoetatzea ikaragarri ez, eta hizkuntzarekin jolastea ere bai. Izan bertso modura, izan aforismo modura. Gero kontzienteki esango nuke, azkeneko urte eta erdian edo aritu naizela, urtetan neure baitan pilatutako esaldi, mezu, esan nahi hoiei forma ematen. Baino liburua urte askotako emaitza dela esango nuke. Noiz amaitu? Zeure buruari izaten diozu amaitu? Ariketa honekin jarraitzen duzu? Nere burua gaixotzen hasi, baino lehen. Askotan esaldiekin obsesionatu ere egiten garelako, eta konturatzen nintzen, esan nahi nuen horren atzetik askotan neure burua isolatu ere egiten nuela, ez? Lagun artetik, naiz eta lagun artean hizketan aritu, nire burua beste zerbaitetan ari zela, ez? Eta ikusi nuen aforismo kopuru eder bat banuela, liburu modura aurkezteko, eta esan nuen nahikoa da, eta beste alderdi batzuei eta beste bizi modu bati ere heldu behar diogu, eta hortxe, nahikoa. Laura Ferreroren La gente no existe ipuin bilduma aukeratu dut. Eguneroko bizitzaren argazkia ateratzen digula esan genezake ipuin bakoitzean, baina ez da azaleko argazkia. Protagonisten azalaren barruraino sartzea lortzen du, egunerokotasun horren berri ematen, eta horre pertsonaia horien galerak ikus ditzakegu, sufrimendua ikus dezakegu, eta oso modu eder eta gordinean iruditzen zaite kontatuta daudela ipuin hauek. La pluie d'été, udako euria, Marguerite Durasena, 80ko hamarkada hasieran idatzi zuena, eta Ernesto eta Jean bi hauren, bi anaiak eben arteko amodiozko historio improbable bat kontatzen du, eta biziki hunkigarria da. Uste dut irakurri nuela tren bidaia bakar batean Paris eta Baiona artean. Bat bakarra aipatzekotan, Stephen Jay Goulden, Wonderful Life, euskarara, bai bizi zoragarria izenarekin etorri zena. Kontatu behar dudan drama sutsua eta intelektuala da. Nortasun eta errepertorio antzerkietako gai efimeroez gaindikoa da. Biziaren historiaren interpretazio berria. Hiltzea ez da hain erraza, jaio ezean ezinezkoa da.
Hala esango nuke. Dara Martínez, eta jaiotzen bagara, eta badaki hilko garana, zergaitik ez dugu honi buruz pedagogia egiten eta honi buruz hitz egiten? Hortik aipatzen den beste aforismo batean aipatzen da, ez? Ez dela hain zaila izango denak, gure aurretik denak hil baldin badira, ez? Olako zerbait esaten du beste batek, ekaitz. Beldurra diegulako, beste inoiz hil ez garelako, ez? Nik uste hortik doala beldurrik handiena, eta ohitura izan dugu, hitz egiten ez duguna, ez dagoela, ez da? Orduan nik uste hortatik datorrela heriotzaren pedagogian oso barneratuak ez egotea. Bueno, esan dugulako, aforismoekin egiten dugu ariketa hori, barne bidai hori eta gogo eta hori era profesional baten zabiltz naroazu hori egiten. Pedagogia, batez be, umietan aplikatuta eta beriotzaren inguruan eskatzen zabiltzie, kurrikulumean sartzea, eziketan sartzea eta bar. Zein da zehazki egiten duzun lana? Ni irakaslea naiz eta eskolan nibiltzen naiz, nire ikasleekin gai ateratzen denean hitz egiten, ez da? Baina, gero hobi bezala, bai divulgazio edo hortan, bai aurrekin, baina nik bereziki kontzientzia hori edo, ez? Liburuak ere hortara gonbidatzen gaituen hortan, kontzientzia jarri helduok eta gure bizitzaren ardura eta hartzea, gero aurroiek heriotzaren pedagogia batean ezteko. Orduan, ahalduntzea helduak, referentziazko helduak, aurrekin aritzeko. Pista bat, zer egin, inguruan gertatzen bazaigu eta heldu moduan, nola kudeatu hau guztia ume batekin? Nik uste esan duzu, ez? Gertatzen baldin bazaigu. Nik uste egunero gertatzen dela eta gertatu izatera itxaron behar izanik gabe. Egunerokotasunean, edozein aitzaki hartuta, edozein egoera hartuta, heriotza hitz egitea beste edozein gauzataz bezala. Gaur egun hitz egiten genuen, ez? Ez dago iturarik igual gai sakonetaz hitz egiten, batxadaz hitz egiteko, baina hori izango litzateke. Edozein momentutan hitz egitea, beste edozein gauzataz bezala. Normaltasunarekin? Oski. Umorea, ez dugulako aipatu, ekaitz, baina umoretik badaude batzuk bai eta gai sakon eta potolun inguruen gure hiletara joango diren lagunak egiten pasatzen dugu bizitza. Egia da. Bai. Eta zu nirera etortzen baldin bazara, nire zurera joango. Ez gaizki hartu. Bai, nik uste umorea ere garrantzitsua dela, ezta? Gaiak gordinak, sakonak izan daitezke, baina umoreak laguntzen du arintzen eta goxatzen eta baita sendatzen ere. Nik uste umorea garrantzitsua dela, umorea ondo ulertuta. Mikel Begoña sopelostar bat da, historia ikasi zuena bere garaian, eta horretaz aparte komikizalea eta komikigilea bere bai dana. Komikizale moduan, komikiak egitera dedikatu naiz, gidoiak, eta bere bai blog bat sortu nuen 2011an, dela komikeri izeneko bat, eta bertan aztertzen da euskal komikigintzaren produkzioa, ekoizpena. Benjamin Tuterakoaren bidaia aparte izan zen, bere garaian Marco Polo baino lehenago bidai itzel bat egin zuelako. Heldu zen, orduan ezagutzen zen munduaren mugetara, Persia arte heldu zen. Horretaz aparte berak ohar batzuk edo jaso zituen, eta gero ohar horiekin liburu bat egin zen. Historiarik hoberena ez dakit, baina behintzat historiarik komplejuena da, orain dela 12 urte edo atara genduna, zala El Pico de los Cuervos, Lebek de Cojko, Frantzian argitaratu zana bere bai. Eta bertan kontatzen da, Delgado eta Granadoren esekuzioa zelan izan zen. Ziren anarkista bi, Frankoren garaian, ejekutatu zituztenak garrote bilez. Eta komiki honetan historia hori kontatzen dugu. Referentzia asko ilustratzaile asko ditut, batzuk frantziarrak, adibidez, lehen aipatu dut bat, da Bodo, beste bat izango zen Manu Lartzenet, baina, azken 12 urteetan, bana hile hemen bilbotar bategaz, Inaket,
deitzen dana, eta niretzako primerako marrazkilaria dana. Eta, bueno, hor dauka bere estiloa, estilo oso sueltoa, oso harina, eta beragaz 8 albune, 8 eleberri grafiko argitaratu ditugu. Ba, ez da erreza deskribatzea nire izaera, baina bintzat niretzako ez da zu erreza, baina bat esatekotan esango nukena zela kuskuseroa. Gustatzen zait, gauza guztiak kuskuseatzea, ikustea, ulertzea zergatik diran gauza diran bezala. Eta horrek dozein kontu txikia izan arren aitzakia hartuta, hortik bertatik historiak egitea eta komikiratzea. Angulema guretzako da, komikizale bezala, ez dakit, katolikoentzat Vatikanoa dan bezalakoa edo. Bertara joten gara, divertitzera, ikustera, ikastera eta lagunekin egotera. Bertatik Euskal Herritik joten garen bat lagun, eta, bueno, han biltzen gara, eta horretaz aparte, komikiak ikusteko, ezagutzeko eta saltzeko edo erosteko egune aproposa da. Beharrezkoa izango da bai, heldulekuak, materialak, umiei buruz berbetan ari gara, badaude azken aldian bai, sortzaileek eta ipuinak eta onera bideratuta, ze tresnona, liburu bat? Bai, Euskarria gainera, hori, nik bultzatzen duela helduek eta bidelagun lan hori egitea, ez? Helduok behar dugu lasaitasuna eta euskarri hori. Orduan, umek ez dute behar, baino guk askotan bai, ez da? Eta horrelako aitzakiek, nik aitzaki deitzen ditu gehiago, ez? Helduontzat euskarri, baino aurrei edo nerabei edo aurkezterakoan nik uste direla aitzakia gehiago, ez? Eta, bueno, izan daiteke xixare bat topatu eta hila dagoela hitz egin, edo izan daiteke liburu bat hartu, goxatu, eta hortik gaia atera, ez? Liburutik, zer azpimarratu? Naroa irakurri duzu, ze hausnarketa egin? Bueno, ekaitzekin hitz egin dut horri buruz, ez? Uste dut, badela gonbidapen bat bizitzaz orokorrean, ze nik heriotzaren pedagogia bultzatzen dut, baina bizitzaren kontzientzia hartzeko, ez da? Eta uste dut gonbidapen hori egiten duela aforismo liburu honek. Gainera, zuk aipatzen zenuen, ez? Pausalekuak eta baditu, eta hausnarketarako aukera ematen du. Orduan, zauden momentuan zaudela, sakonera batekin edo bestearekin barneratuko dituzu, erantzi egingo zara segunetan oraino zauden prest momentu horretan, eta uste dut aukera oso polita dela norbere hausnarketak eta bultzatzeko eta gizarteaz ere. Bai, pentsatzen egon naizelako orain erantzunien, azkenean heriotza bizitza da. Noski? Bizitza da. Eta barkatuko didazu, baina hasi zareten aforismoarekin, ez? Jaio ezean ezin zarela hil, bueno, nik hor kontra egin behar dizuet, zurik ekaitze egin behar dizut, gainera, bueno, urri erdialdean izan da ordunaldiko erditzeko eta erdiondoko heriotzaren eguna, eta hil gaitezke jaio gabe ere. Hil eta gerora jaio. Orduan, nik bai esaten dela, igual sortu, ez? Sortzen garen momentutik, eta ez sortu erditze bat bezala, baizik, eta zerbait garen momentutik, ordutik hil gaitezkela. Baina ze interesgarri hori bai ez dugulako ni buruz hitz egiten, izen ere ez daukalako gertakari horrek. Eta, bueno, ze zabala izan daiteken da ze aberasgarria honi guztiari buruz hitz egitea, ekaitz zergaitik naroa. Bueno, oso harreman berezia daukazuelako. Bai, nik ere aitzakia bat nahi nuelako bera aurrez aurre ezagutzeko, ez da? Sare sozialez eta askotan hitz egiten dugu, orotariko iritziak ditugu, baina sare sozialek niri pertsona zoragarriak ezagutzeko aukera. Ni irakaslea naiz, bigarren hezkuntzan aritzen naiz, eta heriotza, bizitza, bada kezkatzen gaituen gai bat, landu beharrekoa dela sinisten duguna, eta bere ezagutza izan nuenetik saiatu naiz, berarekin harremana ahalik eta gehien estutzen, eta gaur egun oso hurbil sentitzen dudan laguna da, eta gaur aurpegia jarri diot, zuei eskerrak eta asko eskertzen dizut.
Bueno, esan dugu, bizitza heriotza da, dana da bat, literatura bizitza da. Zalantzarik gabe, nik literaturarik gabe ez daukat bizitzerik. Bizitzarik ez da literatura bez. Hori da, eta literaturarekin bizitza bizigarriagoa da, ez? Eta ederrago. Eta azken batean gure egitekoa ere hori bada. Sormenetik mundua eta mundutarrak edertzen saiatzea. Literaturazko gutxi, gero bestela askoz gehiago, baina literatura baldin bada 3 edo. Gehien bat udaran izaten da, denbora gehiago izaten dudalako, eta izango dira 21 edo. Dozena bat izan litzezke, ez gehiagi, igual. Gehienez 4, bueno, luzeraren araberako zerbait, baina 4-5 gehienez. Oso gutxi. Oso gutxi, gehienak gazteleraz. Erdia baino gehiago. Urtean irakurtzen dituan horietatik bat izaten da euskeraz. Literaturako justu ez. Gehiago irakurtzen dut euskaraz, hori saiakera eta saiakera desente irakurtzen dut euskaraz, baina literatura batez ere ingelesez. Normalean fikzioa nahiago izaten dut. Bai, fikzioa gehiago irakurtzen dut. Saiakera. Gehiago fikzioa. Nik batez ere zientzia irakurtzen dut lan kontuengatik, beraz esango nuke saiakera ez, fikzioa baino. Historiako bat, Robert Fossierren Erdiaroko jendea. Ez gustatzen ez hitzaidalako, ezik eta olako baten utzi ginen eta ez dut jarritu. Asko. Askotan joaten naiz interesatzen zaidan zatira, irakurri egiten dut eta ja bazterrera doa liburua. Irakurketa sakonagoak edo diren horiek dira errasago uzteko. Osea, dute hor probabilitatea uzteko gehiago bai. Errasago engantzatzen naiz, novela erres batera edo eta horiek ez ditut uzten hain erres. Ditut pare bat buruan, baina ez dakizkit orain izen buruak, baina novelak gehienak. Nik beti esaten duen naizela oso empatika eta beti hurbiltzen naiz asko pertsonaietara eta protagonistarekin asko konektatzen dut. Aipatzearren, Arthur Conan Doyle mundu galduko Malone kazetaria. Noemi Kasket, trilogia bat, atera duela urte pare bat. Maite dut Watership Down liburua eta untxiak berez dira protagonista eta ikaragarriak dira. Gai sakonen inguruan ari garela, maitasun hori, bizitza hori, heriotza hori, dana ahaztu, zederra bebai, astearen eta pentsamentu horiek, oroitzapenak zederrak bebai, zerekin beteko dugu bizitza hori? Ase betetzen gaituen zerbaitekin edo gauzekin, ez? Nik uste bizipen xamurragoak eta zailagoak daude, baina azkenean hortik zerbait ateratze horrekin, eta gustatzen ez zaizkigun horiek alik eta gehien aldenduta, ez? Behintzat horrek ez dezala gure bizitza bete. Eta horretarako, hausnarketak eta oso gomendagarriak dira nik uste, ez? Badago orduan, zer egina? Naroa? Izugarria, gaur egungo gizartean izugarria. Ez daukagu denborarik, ez digute denborarik utzi nahi hausnarketarako, eta hausnarketari gabe uste dut bizitza ez dela betetzen. Ezin dugula, ez gaude beteak, ez gaude osoak, ez? Gauzek ikutzen gaituzte, baino ez gaituzte betetzen. Eta uste dut horrelako pausaldi batzuk eta gure tarte horiek hartu behar ditugula. Eta kristongo benbidapena iruditzen zait ekaitzena. Ekaitz pentsatzen zenuen? Horren besterako, emango zigula, honek guztiak? Dinote, aforismoen kontu honek, esaldi batetik. Bai, nik uste dut. Zenbat gauza ateratzen ditugun guztiok, ez da? Nik uste dut kontziente nintzela. Aforismoek, esaldi laburrek indar hori izan zezaketela eta badutela, ez? Eta horren aldarria ere izan nahi zuen liburu honek, ez? Gutxirekin edertasuna handia sor litekela. 2015ean Silvia Federici hizketaldi sorta bat ematera gonbidatu zuten. Ordurarte ikasitakoaren berrikuspena zena, gorputza ardatz zuen gogoeta sakonerako txinparta bihurtu zen, eta hortik sortu zen liburua.
Seme alabarik gabeko bikote batek emakumearen lehengusinetako bat hartu du neskame. Melodramatik gertu egon litekeenak oinarri psikologikoko ezinezko maitasun istorio forma hartzen du. Istorio aluzinagarria eta delirio bat bizitzeko gonbidapena horrela deskribatu du Andoni Urzelaik bere azken eleberria. Bere existentziaren aztarna uzteko asmoa duen Jon Andoni Bilbao du protagonistatzat.